Portugaleteko nautika goi eskolako leihoek badiara ematen dute, eta bertatik ikusten dira itsasontziak atzera eta aurrera maniobratzen edo itsasorako bidea hartzen. Aingura jaso baino lehen, beharrezkoa da mapak begiratzea eta norabidea zehaztea. Itsasontzietan norabidea erakusten duten tresnak iman sortaz osatuta daude. Ipar magnetikoa ez dator bat ipar geografikoarekin, eta imanek azken hori seinalatzen dute, eta ez benetako iparra. Bi iparren artean gertatzen den variazioari deklinazio magnetikoa deitzen zaio, eta hori zuzendu behar den okerra da. Lurraren edozein lekuan dagona da hori deklinazio magnetikoa esaten dana, eta hori esan nahi dau zenbat gradu edo gradu eta minutu desbideratzen da magnetiko iparra eta benetako iparra. Gero beste aldetik daukagu esaten dana desbideratzea edo desbio esaten dana. Ze orratza magnetikoa itsasontzi baten barruan jartzean daukaguna da, itsasontzia da burdinezkoa da. Orduan itsasontzia berak funtzionatzen du beste iman handi bat bezala. Eta orduan orratza magnetikoa desbideratze hori dauko. Eta orduan hori itsasontzi bakoitzako jakiten da ze norabide bakoitzaren desbideratzea. Benetako norabidea denbora errealean eta une oro lortzea. Hori da EHUko nautika goi eskolan sortutako iparrorratz birtualak lortutako helburua. Iparrorratz birtualak edo CMI konpasak nabigazio sistema guztiek bidaltzen dituzten seinaleak jaso eta sortzen diren erroreei zuzenketa aplikatzen die automatikoki. Izan ere, urtetako esperientziaren ondoren, badakite zein den deklinazio magnetikoa puntu bakoitzean. Norabidea jakiteko, nabigazio sistemetako bat konpas kutxa da. Principalmente una bitácora es un elemento... Bitakora ezinbesteko tresna da itsasontzian. Norabidea markatzen baitigu. Zenbait elementu ditu. Batetik konpas kutxa bera, hau da, iparrorratza. 3 graduko askatasuna duena, itsasontziaren kulunkadek eragin ez diezaioten. Que es el que hace que no le afecten las eskoras y los balanceos. Bestalde, bi Thomson esferak daude. Burdina gozozko esferak dira, orratza konpentsatzeko. Eta azkenik, Flinders barra brankan. Zurezko diskoak dira, eta haietan kokatzen dira imanak. Horrek balio du, ipar edo hego hemisferioan gaudenean. Barnean, ikusten duzuenez, konpentsazio imanak jartzeko laukitxoak dauzka. Ez da orratz magnetikoaren desbideraketa erabat ezabatzen, baina gutxien gora murrizten du. Norabide magnetikoa lurraren norabide geografikora hurbiltzea nahi dugu. Horregatik egiten da konpentsazioa. Siempre de reducir al mínimo, lo que queremos es que ese rumbo magnético se aproxime al rumbo geográfico de la Tierra. De ahí el tema de la compensación. Norabidea izateko beste nabigazio sistema bat giro konpasa da. Hau da tramankulu elektriko bat eta da giro konpasa da. Eta hau giroskopoaren teoria jarraitzen du, eta orduan hau revoluzionatzen denean, 20.000 baina gehiago piraka, beti mantentzen du norabide berdina. Eta orduan egiten denean norabidea ipintzen da iparrean, eta naiz eta itsasontzia asko mugitu, beti seinalatzen du iparra. Giro konpasak benetako iparra seinalatzen du, baina itsasontziaren kokapen geografikoak eragina du haren funtzionamenduan. Latitude altuetan ja ez da funtzionatzen hain ondo. GPS-ak edo satelite konpasak ere balio du norabidea jakiteko, baina errepidean gertatzen den bezala, seinaleak galdu egiten da batzuetan. Euskal Herriko Unibertsitatean sortutako iparrorratz birtuala, Bartzelona eta Balear uharteen arteko bidaia egiten duen itsasontzi batean frogatuko dute, Sorollan. Lehenik, antena muntatu behar da, seinalea jasoa ahal izateko.
Nabigazio sistemek bidalitako seinalea irakurri ahal izateko, iparrorratz birtualak bihurgailu bat behar du, konpas kutxak bidaltzen duen seinale analogikoa digitalizatzeko. Iparrorratz birtualak aukeratuko du zein nabigazio sistematatik jasoko duen seinalea, eta horren arabera aplikatuko ditu zuzenketak. Pilotu automatikoak zuzenean eta denbora errealean jasoko du benetako norabidea. Sí, bueno, aprovechándonos de los sistemas informáticos, de los programas y bueno, de las últimas tecnologías. Informatika sistemak eta teknologia berriak baliatuz, eta giro konpasak bezala satelite konpasak ere benetako norabidea ematen duela kontuan izanik, seinale horiek diskriminatu egin ditugu. Eta orratz magnetikoaren desbideraketan, errorea eunenetan jakitea lortu dugu. O a la centésima el error de los desvíos de una aguja magnética. Itsasontzi batzuei administrazioak norabide zuzenketa guztiak ziurtagiri batean adieraztea eskatzen die. Kapitainak puntuz puntu markatu behar ditu zuzenketa horiek desbideraketa taulan. Ziurtagiri hori eskuz egiten da eta erraza da manipulatzea. Iparrorratz birtualak automatikoki sortuko du desbideraketa taula eta inork ezingo du desitxuratu. EH1 sortutako iparrorratz birtualaren prototipoak aipamen berezia izan zuen Amsterdamen, itsas ekipamenduen azokaren diseinu sarietan.